Gaur sustraia saioa Adunako Aburuza sagardotegian hasiko dugu. Sagardotegi denboraldiko balantzea eta sagardoaren ibilbidea aurkezteko aukeratutako tokian. Albisteetan Isidro Deunaren jaiaz eta Mañarin egindako azpigorri monografikoaz arituko gara. Jarraian, Arkautira joango gara, nekazaritza ekoizpena eta eguzki plaken bidezko energia bateratzen dituen esperimentazio bat aurkeztera. Bermeon amaituko dugu, Arrain azokan, Euskal Herriko arrantzari eta kontserba industriari eskainitako azokan. Aurreko maiatzaren 13an, sagardoaren ibilbideak eta Euskal Sagardoak ekimen bultzatzaileek sagardotegi denboraldiko balantzea eta upategietara antolatzen diren bisita gidatuak aurkeztu zituzten Adunako Aburuza sagardotegian. Ekitaldia Aburuzako behatoki ederrean hasi zen eta eguraldi onari esker, Ernio, Aralar eta Txindoki mendien ikuspegi zoragarriaz gozatu genuen. Eusko Jaurlaritzako eta Gipuzkoako Foru Aldundiko arduradunek bat egin zuten sagardogileekin aurkezpen honetan. Euskal Sagardoaren ibilbidearen helburu nagusia da sagardoa eta sagardotegiaren atzean dagoen guztia balorean jartzea, prestigiatzea. Eta horretarako egin ditugun ekintzak laguntzen dute lan hori balorean jartzen. Eta bisita gidatuek hortan laguntzen dute, ez? Kontatzen diogu bezeroari zer dagoen botileren atzean, sagastitik hasi eta kupelar arte, eta horrela jendeak sensazio onakin gelditzen da eta gehiago ikasten du dagoen kulturari o sagardoaren inguruan dagoen munduaren inguruan. 12 dira bisita gidatuak eskaintzen dituzten sagardotegiak. Tokiko eta kalitatezko produktuan oinarritutako bisitak dira. Sagastian hasi eta sagardoa egiteko prozesua azaltzen dute etxe bakoitzean egindako produktuak dastatzen diren bitartean. Tokiko zein kanpoko bezeroek babesa eman diote aukera berri honi. Sagardo eta sektorearen inguruko guztia kultura eta tradizioa da, eta beraz, erakargarritasun turistiko handia du. Gipuzkoako Foru Aldunditik ahalegin handia egiten ari gara Gipuzkoara iristen den turismo fluxua dibertsifikatzeko eta batez ere gure kultura eta ohiturak errespetatzen dituen turismoa erakartzeko. Ekimen hauek bat datoz helburu horrekin. Sagarretik sagardora doan kate horri guztiari garrantzia ematen baitiote. Horretaz gain, sagardotegietako langile guztien lana eskertu behar da. Egunero ahalegintzen direlako bisitariak eta guk geuk ere bai, tokiko produktu nagusiaz, sagardoaz, goza dezagun. Local estrella como es la sidra. Sagardoak Gipuzkoan edaria izateaz gain, berekin dauzka edo berekin gordetzen dituen kultura eta bertako izatea, idiosinkrasia eta hemengo tradizio urtetako, gutxienez 1000 urteko tradizio baten badela Gipuzkoan sagardoaren inguruan, ezta? Alde hortatikan, ematen ari geran urratsa Euskal Sagardoa bertako sagarrarekin egindako sagardoa izateko oso garrantzitsua da, ez? Eta horretarako noski behar dugu lurra, behar dugu sustatu sagarrondoa bertan landatzea eta urrats hori emateko ahalegin handi bat egiten ari gera. Euskadiko nekazaritza elikagaien ekoizpenaren kalitatea funtsezko oinarria da lehia gogorreko merkatuan. Gure ekoizpenak txikiak dira eta kalitatea da bereizgarri nagusia. Bakizue, Euskadin produktu asko ditugula eta horien artean sagardoa dugu. Sagardoa jatorri deitura oso txikia da, baina esan behar dugu kalitate handiko produktua dela. Orduan hori saiatu bargera sustatzen bai merkatura eta bai mundura.
Unai Agirrek Euskal Sagardoa jatorri deituraren koordinatzaileak adierazi zuenez, txotx denboraldian zehar sagardotegietako bisitak ugaritu dira. Sagartegi denboraldi ondo jundala esan dezakegu, ambiente ona egonda, ambiente lasai egonda, bai daude tendentzio batzuk azken urtetan markatzen nahi diena, asteburutan jende gehiago etortzen da, bazkaltzera gehiago, astez gutxixeago igual, eta baina orokorrean nik uste dut ondo jundala Sagartegi denboraldia. Sagardoaren mundua garai eta premia berrietara egokitzen den jarduera tradizionala da. Sagardotegietako online erreserbak 137% igo dira, eta internet bidezko sagardo salmenta 9%. Egia da, azkenean online eta eskaintza zabaltzeak aukera ematen die, horrela kontsumitze ohituta dauden kontsumitzaileei, bai batetikan sagardoa izan dezaten da bestetikan esperientziek ere hartzeko, eta ikusi dugu online produktuaren salmenta, hau da Euskal Sagardo botellen salmenta 10% igo dela, gutxi gora bera, eta esperientziak online erostia eta sagardotegien bisitak online hartzia 10%tik gora igo dela. Orduan, datuak ona dira, baina danak esaten digu baina poliki-polikioi gora joango dela. Aburuza sagardotegiak 4 hamarkada baino gehiago ditu. Adunan dago, Gipuzkoako lurralde historiko osoan biztanleko sagarrondo gehien duen udalerrian. Ibon eta Josu Aburuza bigarren belaunaldikoak dira eta orea izan zen haientzat aurkezpenaren anfitrioiak izatea. Gu ja 2 urte damakizkiu turismo bisitak eginez, katagietuk eginez eta zerbitzu hori emanez, eta gero sagardo denboraldian gustora. Pandemia garaian ingenu reflexio bat, orduan zan txos garaia jende asko hartu itxeron egunero jendea bete-bete, eta guain genuen mai asko kendu genuen espazio bilazalako, eta segitu dugu, martxa hortan segitu dugu, ez du maia gehiago jarri, jendea lasai hartzen dugu, bertako klientea aldan ondo egin, turista etortzen nahi bai, aldan ondo egin, eta beste zerbitzu moto bat emanez jarraitzen dugu. Sagardoaren sektorea ekonomikoki errentagarria izateaz gain, landa eremuen garapena bultzatzen duen balio handiko altxor kulturala da. Ura sustatzea funtsezkoa da lurralde orekarako. Joan den maiatzaren 15ean, Isidro Deunaren jaia ospatu zen nekazarien zaindariaren omenez. Tradizio handieneko guneetako bat arespalditza da, Arabako Aiara haranean. Elikagai eta artisautza postu ez gain, tokiko abereengatik nabarmentzen da arespalditza Isidro Deuna egunean. Euskal Oioa, Enkarterriko astoa, latxa muturbeltza, edota Euskal Herriko mendiko zaldia gure abere arraza aniztasunaren erakusgarri dira. Aurten ere, Pirinioetako behi arrazaren lehiaketa egin zen. Bertara gerturatu ziren Arabako nekazaritza diputatua eta Amaia Barredo, Eusko Jaurlaritzako sailburua. Pirinioetako behi arrazaren lehiaketaz gain, arespalditzako azoka ospe handikoa da. Eta hasiera ematen die udan zehar antolatzen diren gainerako azokei. Gaur arespalditzara etorri behar dugu. Sektorerako egun garrantzitsua baita. San Isidro ospakizun eguna da. Euskal Herriko herri askotan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, maiatzaren 15ean ospatzen dugu San Isidro nekazari eta beltzainen zaindiarearen omenez. Eta, Eusko Jaurlaritzako elikadura landagarapen nekazaritza eta arrantza saila indartsu ari da lanean sektorearen eskutik bati ere lan baldintzak eta produktibitatea hobetzeko. Tokiko arrazekin jarraituz, maiatzaren 18ean Azpigorri Auntzaren Euskadiko 8. lehiaketa monografikoa antolatu zen. 14 abeltzainek beren animaliak aurkeztu zituzten, egoera ahulean dagoen bertako arraza hau sustatzen duen lehiaketa honetan.
pues hoy celebramos la toba... Gaur Azpigorri lehiaketaren 8. edizioa da. Bainarin harrera ona izan du beti, eta desagertzeko arriskuan dagoen arraza bat erakusteko modu bat da. Bere haragiaren eta esnearen ezaugarri apartak direla eta beti egonda lurraldearekin lotuta. Gainera, hauntzek eginkizun handia dute mendia garbitzeko orduan. Azpigorri arrazak abeltzainek egiten duten aleginari esker bizirauten du gehien bat, eta Mañariko monografikoa bezalako ekitaldiak ezinbestekoak dira. Apirilaren 24an, nekazaritza ekoizpenaren eta eguzki energiaren arteko bateragarritasuna aztertzen duen instalazio esperimental berritzaile bat aurkeztu zuten Arkautin. Teknologia honek trantsizio energetikoan aurrera egiteko aukera emango dio Euskadiri nekazaritza jarduera arriskuan jarri gabe. Eguzki energiak landareen ekoizpen ahalmena osatu behar du, ez ordezkatu. Olatz Unamuntzagak, Neikerreko zuzendari nagusiak, Euskadiko lehen sektorearen garapenerako eta lehiakortasunerako funtsezkoa den zentro hau aurkeztuko digu. Neiker nekazal ikerketa eta garapenerako euskal erakundea da. Berez, 5 atal tekniko-zientifikotan banatuta dago. Arkauten landare ekoizpena eta babeserako saila, animali ekoizpenerako saila, animali osasuneko saila, zientzia forestalak eta naturbaliobide kontserbaziorako sailetan banatuta dago. Baina egia da, nahiz eta teknikoki 5 atal hauetan banatuta egon, azkenean proiektuak gero eta transbertsalagoak dira eta danon artean elkarlana oso naturala da. Belarki laboreen azpiegitura agrovoltaiko hau estatuko handiena da, eta 8.000 metro kuadrotan banatutako 212 modulu fotovoltaiko osatuta dago. Esperimentazio honek lur gainazal bera erabiltzen du nekazaritzako jardueretarako eta eguzki energiaren bitartez elektrizitatea sortzeko. Neikerreko oinarrizko helburua da sortzen dugun ezagutza eta ikerketa sektorera heltzea. Azkenean guk nahi duguna da sektorea gero eta konpetitiboagoa izatea eta hobea izatea. Orduan, honekin badakigu erronka handi bat dagoela agrivoltaikarekin, guk ikusi genuen 2022an aukera bat zegoela eta argi eta garbi horretan aritu ginen edo aritzen gara ikerketan. Orduan, guk nahi duguna da honen inguruan lortzen den ezagutza guztia, bai alde positibo eta negatiboekin, ondo jakitea zergaitik emoten den eta sektorera heltzea. Proiektuak datu zientifiko sendoak sortuko ditu laboreak eta instalazioaren diseinua behar bezala hautatu ahal izateko. Beti ere, jasangarritasuna bermatuta eta nekazaritza, energia eta ekonomia aintzat hartuta. Bueno, pues estamos en una unidad... Unitate agrovoltaiko esperimental batean gaude. Eta unitate esperimentalarena azpimarratu nahi dut. Ez baita pilotu bat. Gero nekazari baten esku jarriko den unitate bat. Unitate esperimentala da. Egitura fotovoltaikoek laboretan duten eraginari buruzko informazioa lortzeko. Eta ekoizpen elektrikoa eta elikagaien ekoizpena bateragarriak ote diren jakiteko. De alimentos. Ikus dezakegunez, plaka batzuek teilapearen 100% estaltzen dute, eta beste batzuek 150 baino ez. Amaiak horren zergatia azaldu digu. Tanto la estructura... Egitura 100%ean zein 150ean. Laborea itzalpetan egoteko kokatu da. Bere ekoizpenean, emankortasunean eta kalitatean duen eragina aztertzeko. Kultiboei buruzko datuak ematean zentratu gara gehien bat. Ekoizpen elektrikoa gehigarri bat izango da, baina nekazaritzari buruzko informazioa jasoko da gehien bat.
Zutoinen altuera eta haien arteko distantzia traktoreak eta makinak sartu ahal izateko diseinatuta daude. La distancia entre los módulos. Moduluen artean 12 metro baino gehiagoko distantzia dagoenez, edozein norabidetan landu daiteke. Eredu zehatza diseinatuko dute, nekazariaren beharren eta laboreen arabera. Gure helburua informazioa ematea da, nekazaritzaren diseinu eraginkorra egin dezaten. Nosotros vamos a ver alrededor del poste. Zutoinaren inguruan ikusiko dugu lehenengo, ze eragin izan duen lurzoruaren trinkaduran eta nola eragiten duen horrek ekoizpenean. Ezin da zutoinaren inguruan landu, egitura ez egonkortuko litzatekeelako. Zehaztasun osoz aztertu nahi ditugu orain arte jaso ez diren datu horiek guztiak. Absoluta precisión. Teknikariak kablea instalatzen ari dira plakek sortzen duten eguzki energia aprobetxatzeko. Horrek, aurrezpen ekonomiko nabarmena ekarriko dio Neikerri. Neikerren estrategietako bat berriztagarrien bidezko kontsumo elektrikoa da. Baditugu biomasa eta geotermia. Eta hoiei institutuak egiten duen energia berriztagarriaren erabilera gehituko zaie. Del propio instituto. Aldizka, zenbait belarkara jangarri landatuko dira haien portaera ezagutzeko eta besteak beste plaken itzalek ze eragina duten ikusteko. Esta estación está unitate esperimental hau bideratuta dago giza elikadurarako laboreak aztertzera. 3 labore mota daude. Uzta lurrean ematen dutenak, patata, erremolatxa, osto jangarria duten laboreak, uraza, ziazerba, eta loredun laboreak, babarrunak edota brokolia. Todos esos cultivos, ¿de acuerdo? Institutuko sail desberdinetan elkarren artean lotura estua duten zenbait proiektu daude. Agorovoltaikoan animalia eta landare sailak batzen dira, ardi haziendak ere proiektuan parte hartuko baitu. Gainera, Neikerrek gero eta lan gehiago egiten du Europa osoan dauden antzeko zentroekin. Hau guztia, Europako Agripower proiektuaren parte da. Eta bertan, Frantziako eta Espainiako 15 taldek parte hartzen dugu. Saiakuntzak, Espainian, Katalunian, Nafarroan eta Frantzian egingo dira. Eta informazio guztia partekatuko dugu. Oso informazio garrantzitsua alegia. En estos 3 años. Proiektu esperimental honen helburua ahalik eta datu gehien biltzea da. Horretarako oso lagungarriak dira lursailetan jarritako mikroestazio meteorologikoak. Haiei esker, landatutako belarkien portaera aztertzeko funtsezko datuak lor daitezke. Están colocadas en distintos hainbat puntutan kokatuta daude. Itzal iraunkorrean zein erdi iraunkorrean. Hemendik jasotako informazioa, egitura agrovoltaikotik kanpo dauden estazioetako informazioarekin alderatzen da. Eta jakina, Euskaditik kanpo dauden estazioetako informazioarekin. Ekarpenik handiena izango da egitura honek aireari, mikroklimari eta lurrazpiari nola eragiten dien jakitea. Lurpean sentsoreak daudelako 30–60 eta 90 zentimetrora. Oso analisi zehatza egingo dugu. Microclima que hay en esta estación. Esperimentazio hau oso garrantzitsua izan arren, Neikerrek Euskadiko lehen sektoreari egiten dion ekarpenaren zati txiki bat baino ez da. Institutua gure nekazaritzaren, abeltzaintzaren eta basogintzaren abanguardian dago. Neiker realiza Neiker beti dago ikerketaren abanguardian.
Batzuetan, nekazarien eskaerei erantzuten diegu lehiakorragoak izateko. Baina, epe erdi luzerako ikuspegia izan behar dugu. Neikerrek jadanik agrovoltaikoa proposatu zuen, horretaz, ozta hitz egiten zenean. Sektoriari elementu berritzaile guztiak eman behar dizkiogu, lehiakortasuna hobetze aldera. Ikerketan, epe erdi luzerako ikuspegia izan behar dugu, emaitza adierazgarriak garaiz eskaintzeko. Resultados relevantes al sector. Esperimentazioak ez dira urtebeteko kontua, baina epe luzeko lanak konponbideak eta onurak ekar diezazkieke gure nekazariei. Neiker aitzindaria dan nekazaritza sektorearen modernizazioan. Bermeon, Arrain Azokaren edizio berria egintzen maiatzaren 16tik 18ra. Aurten ere, arrantzari lotutako zaporeek, tradizioak eta kulturak Lamerako parkea hartu zuten Azokaren 31. edizioan. Oraingo honetan, Arrain Azokak Euskaraldiaren eskutik egin zuen bere ibilbidea. Azoka ostiralean zabaldu zen goizeko 11etan. Aurretik, bertako postu guztiak azken ukituak ematen aritu ziren milaka bisitariri harrera egiteko. Tentsio eta urduritasun uneak dira erakusketarientzat. Eguraldi ona espero zuten beste ezeren gainetik eta jendea Lamerako parkera hurbiltzea. Eta azkenean hala izan zen. Jentie dauen posik, datorrena, da geuk ondo atendidu jentie, posa utxuteko. Erosi asko, da jan da dan be asko. Aurten espero dugu, eguraldia oso ona iruditzen da etorriko dela, eta aparte de eguraldia, jentea animatzea, eta salmenta asko aukitea. Behin ateak irekita, jendea azokako espazioa betetzen hasi zen. Postuetan artizautza ikusteko aukera egon zen, baina batez ere kontserbak izan ziren protagonistak. Kontserbagileak Bermeoko eta Euskal Kostaldeko udalerrien oinarri eta ohituren parte dira. Euskal kontserbagileek hemen eta gure mugetatik kanpo balioesten diren kalitatezko produktuak egiten dituzte. Arrain Azokan nobedadeak aurkezteko aukera paregabea da. Hala izan zen Etxebastarrentzat eta bere marka Alakranarentzat. Asteburu hontan prestatuko ditugu kroketak, atunketuanak da zagarra, gero daukagu takia eta tartarra, eta azkenengoz nageta ere. Azken produktu atara duguna da kaleratu nahi dugu. Gainera, Alakrana izeneko jatetxea zabaldu berri dute Bermeon, eta izugarrizko arrakasta izaten ari da. Azken nobedadie zera da, ireki dugun jatetxea, Alakrana Bermeo deitzen dana, hemen berton, da gomendatzen ditugu guztiok etortzera, da probatzera. Itxasetxea kofradia beti egon ohi da Arrain Azokan. Bere asmoa Euskadiko basurako flotaren alde egitea da eta sektorearen belaunaldi aldaketa ziurtatzea. Txingarrak eta usainak jende asko erakarri zuen. Kofradia itxasetxetik saiatzen ari gara edo, lantzen ari gara pizka bat basurako arrantza balioan jartzea. Horretarako, bi helburu lantzen dugu nagusiki, eta bat da gizarteari arrainaren kontsumoa gerturatzea eta arraina kontsumoa ere bultzatzea. Bestalde ere bai, belaunaldi erreleboa ere lantzen dugu izan arrantzale programarekin. Eta gaur, asteburu honetan egongo gaude Arrain Azokan, Bermeoko Arrain Azokan, bai antzoekin, bai egaluz hamburguesekin eta egaluzezko hamburguesekin,
eta egaluzezko kroketekin ere bai, arrain zopa ere bai ekartzen dugu, eta bueno, pues hori gure produktuak pizka bat ezagutaraztea. Hemen gaude Eusko Label babesarekin, gure produktuak Eusko Label sigiloa dauzkate, eta bai egaluzea orokorrean eta antxoa MSC sigiloa, arrantza jasangarritasuna bultzatzen. Azokan beti egon oiden beste bat, Rue del Percebe Food Trucka da. Kalitate bikaineko itxaskiak, hala nola, Euskal Kostaldeko lanperna zoragarriak. Euskadiko lanpernak marka erregistratu dugu. Ni beti aritu izan naiz Euskal Herriko lanpernarekin. Hemen biltzeko baimena dugulako. Eta marka erregistratu dugu tokiko lanpernari bultzada emateko. Hemengo lanperna Galiziakoa, Asturiasekoa edo Frantziakoa bezainona da. Ez da besteak baino gutxiago. Eta etxeko produktuak sustatu behar dira. Tokiko produktua, artisau arrantza, Euskadiko lanpernak. Con Euskadiko lanpernak. Oraintxe bertan, gure lanpernarentzako zigilua lortzeko lanean ari dira, trazabilitatea bermatuta egon arren. Orain marka erregistratu dugu eta kofradiakoekin hitz egin dugu. Trazabilitatearen kontua kofradiaren esku dagoelako. Izapideekin hasiko gara, ea Eusko Label edo dena delakoarekin bultzadarik eman diezaiok egun. Ekitaldia hasi baino minutu batzuk lehenago, Bermeoko alkateak nabarmendu zuen arrantzak eta kontserba industriak herrian duten funtsezko eginkizuna. Geuretzako arrainazoki oso garrantzitsu da, ze geuretzako da erakus leio bat, geure tradiziona eta Bermeon hainbeste lanitzen dana urte guztizetan, hemen 3 egunetan konpakta itzen dugu herrizeri eta kanpokuri erakusteko. Orden anime etorri 3 egun oso politzek izango diez, hainbeste ekimen eta ekitaldi eta adin guztizentzako. Karpa jendez gainezka zegoela, Ramon Basalduak hasiera eman zion ekitaldiari bere ohiko trebetasunarekin. Asteburuan zehar, itsas sektoreko emakumeen nazioarteko eguna izan zen. Hori delata, Egaluze sari ospetsua eman zieten sektorearekin zerikusia duten emakumeen hainbat kolektibori. Arrantzaleak, saregileak, neskatilak, arrain salerosleak, kontserbagileak, sare lantegietako langileak edota arrain saltzaileak. Arrain azokak merezitako omenaldia egin zien hainbat emakumeri. Ikusleek txalo zaparrada eskaini zieten irrintzi eta guzti. Ohorezko aurreskuaren ondoren, zinta moztu zen eta hasiera ofiziala eman zitzaion arrain azokari. Festarako egunak izan ziren, baina espezien iraunkortasuna bermatuko duten arrantza eta ikerketa lantzen jarraitzeko deialdia ere egintzen. Beharrezkoa da Europa Batasunak legez kanpoko arrantzaren aurka ekintza gehiago egitea. Egia da kontrol sistemak ezarri direla, baina eraginkortasuna murriztu egiten dute estatu kideak aplikatzen dituzten kontrol eta zehazpen desberdinek. Bermeoko arrain azoka arrakastatsua izan zen. Berriz ere erakusleio bikaina izan zen arrantza, kontserba industriarako eta hoiei lotutako ohituren eta kulturaren garrantzia azpimarratzeko.